Urertxi edo Urdazubi ondoan gaudela erraiten balin badut. Lagun, mendi zolan, pentsatzen dut ja badakizuela gutxi gora bera nun gauden eta bai, Azkaingo egian, Pampi Ladisekin, Pampi, egitan mil esker gurekin izaiteaz, txirita laguntzeko nolabait kantatzerat. Guretzat, niretzat da plazara handia jande. Erroak hemen ditut, hemen ditut denak, nire aita eta ama hor dire, Elizen Gibelian, lo. Nuke mundua kurritu nahi, Azkaineri sekuran pentsatu gabe. Azkaineko umia naiz eta hala nahi dut izan. Azkaingo plazan aurkitzen gira eta badut uste Urdazubiko edo Urertxiko lamiek halako haize goxo bat ufatu zutela zure sehaska gainean pilotari ona izan zintezen. Bai, nola ez Azkainen txikitatik hemen pilota izan da beti gure odolean ibiltzen zen kirola ez. Eta ni bai Azkainen sortu, hemen gaineko plaza hontan, ustatu urtan. Etxe hartan? Bai, eta hilabete bat nuela, sehaskan nintzen, goxo siesta egiten, eta hilabeteat nuela pilota etorritizaitan paporat, eta berin mutur batzuekin. Eta ama ikusi zuelaik hori pixkoat beldurtu zen, eta ikusi zuelaik pilota eta sehaskan gainean erantzuen doike pilotaria izan da mutiko hau. Aita pilotaria ere? Pilotaria handia izan du zen, hemen bertan sortua. Behatzi aldiz izan zen Frantziako txapeldun, Arranbie eta Ager eta handi horiekin. Eta bai, pilota izan da beti berea eta bai guria gero. Eta gainera, kontseilari ona ikusiko dugu garaian eginiko erreportaia, ja badu bulka bat eginikoa. Pilota partida eguna deitzen dena, nun ikusten den zure aita aholku edo kontseilu batzu ematen, justu partida gaitzak egin aintzin. Ikus ditzagun orduko irudiak. Kontseiliak emaiten dazkotzu? Ba, ematen duzka, kontseilua, baina beti sobera eskutatzen batzutan. Ze izan da zure satisfakzioneik handiena? Horat arribatzia? Ba, baina ez da bainon arribatua. Behar du gogorogan, baina kontenge induenaz, baina ale ez dio bainon hortan usten, behar du segitu. Habilitatea badu, eta behar du irakutsi. Adosia, Pampi? Unek beti badu, bagizu, ni hain aizen kasuan, lehenbiziko mailekin, uste nuen ailatuen itzela. Eta atzo berritze gana, banuela oinon itekoa, ez dakit nun mehauten gelditu. Bagizu? Ez du gelditu behar, ari hortan. Oino goitia da. Ni 30 urte arte beti ikasten nahi nintzen. Baina, zinuen zuk oinon iteko zer bat, nik baina noa bai eudan. Goro, badalekua. Urteaz gabe behotzu bertzaldeko xampiona irazi. Hori bai. Aurten ez, oino, baina non urtean. Ne kontseilua segitzen baitutzu. Xapeldu nizein ez, zuk gana iten barin bat, xapeldu, baina. Azkaine maitia, zonbaita merz goxo, ditut zuri pentsatu. Eure lagun honenak, lehen musuak, oroitzapen goxuak. Arratsalde batez, joan behar izan du, aurrideak utzita. Hola. Bien. Adiskiriak salto tipi bat egin dugu, plazatik unat, trinketerat, hots Azkaingo pilotaren templorat egan dezake. Gainerat, Joset Ladutz izena daukana. Badut uste garrantzitsua dela zuretzako, ez? Halako izen baten izaitia. Nola ez, hemen aita eta amak egin zuten trinketau 59an. Nik laburten ituela ikan sartu nahi lehenbiziko aldian trinketuntan. Aita hiltzelaik eta anai batek hartu zuen, Jean-Michelek hartu zuen.
Eta guain erriko etxeak erosia du, eta nola ez, Joxel Laduz, beti izenekin guetzat urgullo bat bezala da. 74an Montevideon irabazi nuen munduko txapela amateur, afizionat munduan, eta gero handik logora pastu nintzen independan edo berezkoen lehuan. Eta hor irabazi nituen binaska eta buruz-buruka, 2 urte segidan. Eta banuen keska pixkat, zein hemen kontrarioak ere nahi zuten, ez zuten nahi nire kontra izan, eta ezkerraz behar nola sakatu, eta gauz horiek, orduan, hasi zen pixkoat zumur bat niretzat, jak esatzen hasian nintzen, nola noen kontra haitu behar nintzen. Eta hor, etorri zen Juan Ignacio Orretegi, orduko Espainiako txapeldun handia, eta hemen, templontan, erranduzun bezala, egin ginuen, 77an, desafio bat iziagia, dara zanpez betia, 1.300 jende sartu zien ez dakit nun, banan sartu zien, eta nik 50 eta 26 irabazi nion. Eta berak erran ninduen, zuk daukozun jokoekin, Pampi, berzinuke berriz etorri. Eta orduan lehenbiziko kontratu bezala, 77an, udan hor firmatu denuen, eta hor hasi nintzen hango 3. mailean eta 2. mailean, eta zaila izan zen, oso eskola gorra zen, eta nik nunbitan frantsesa, el frantses deditzen ninduen, eta nik beharrik orduan banuen euskera, eta euskerakin erabiltzen nintzen Aldazabal eta Tolosa eta horiekin, hainitz lagun eta geoztik giren lagunekin, eta horren eskueraz dela medio uste dut ere pixkoat gehiago anai bat bezala hartu nindutela. Eta orduan 10 urte lehenbiziko lehoan haitu nizen, lehenbiziko kategorian, hor espantu bizkat banuen, baina alaike nahi nuen hangore txapel bat irazi, eta dere beratu ginuen Tolosakin, urte batean, 87an, lehenbiziko txapela eraman ginuen. Orduan, proposatzen dut, berriz ere ikus ditzagun irudi batzu, filmatu genituen zurekin, eta baita ere Tolosa, zure lagun minarekin. Izan genituen hitzak berriz ere entzunen ditugu segidan. Uste dut, bai, sartzen naizela janeko trapuak ola ipintzen, eta nunbaitan janeko partiduan naiz, eta uste dut hori netza behintzat ohitura bezala da, usaila bat, eta enuke hori ora galdunen. Bestaldean 20 urtez profesionala gisa arituz, horrelako disiplina ikasi du Pampi Laduzek. Frantzian dena irabazirik, binazka nola buruz-buruka, Donostiarat joan zen 22 urte zituelarik. Pilotaren tenploa, Anoetako pilotalekua zelakoan. Bere buruari egin desafioa irabazteko utxetik berriz partitu zen, arriskoak harturik, etxea saldurik. Tolosa pilotariarekin hasten zen abentura. Nik uste meritu ditula ikeragarri Pampik zean trinketen jogatutako frontoien txapeldun izatek. Ikeragarri da. Eta hori nik uste berriz pasaleike, baina lehen pasadan bezala, baina nik uste oso zaila izango dela. Eta urduan posturek eta oso diferente die. Trinketeko eta frontoieko, eta frontoia jartzea ikeragarrizko zeintzun. Eta trinketeko joku, baina nik uste gehiago izan dela Pampi, artista handi izan da, muñika ikeragarri, eta hemen aurren pelota jarrizko izkutatu jesu. Tolosarekin 87an eta 9an Espainiako txapelketa irabazten du Pampik. Ligilan partidurik galdu gabe. Sekulan ikusi ez den gauza bat, Pampi lehendarat sartzen da. Irabazi txapela familiari eskaintzen dio, eta batez ere aita zenari. Orantxe ari ginen izketan Pampirekin, eta gibelean ikusi ditugu 2 gazte entrenatzen ari. Beñat eta Xabi, mila esker gurekin izanik, lehendabiziko galdera, beraz, Beñat, jakin nahi nuke, zen nolako trebatzailea den gure Pampi? Entrenatzen gira Pampiekin, eta lagunak ekin, 10 gira, eta iten jau aste artean eta larun batean. Kontseilua ongi maiten ditu,
nola behar jau jokatu eta nola plazatu eta... Eta Xabi, jakin nahi nuke, beraz, oaintxe entzun dugun bezalaxe, ari zinen Bilbo aldean uste dut galtzen, eta batean Pampiren kontseilgu bati esker, ja gain hartu duzu eta arabezi duzu. Je perdais 23-13, partie difficile, et Pampi m'avait dit contre un joueur qui avait une très grosse volée, de faire un but un gauche à gauche, qui a fonctionné à merveille. Je l'ai mis en pratique et j'ai pu tout remonter et l'emporter sur le fil à la fin. Il est dur? Comme il faut. Ez dute gain, nire antzinean gogarra naizela, baina segu gogarra naiz. Ez da lanik egitena, bere mailean, bortitz behar da izan pixkat, baina alaike aita bat bezala naiz gero eta hareman handia honekin gira denak. Bideot beraz gazteak eta segitu beraz zuen entrenamendua. Mire esker gurekin izanik, artxiboetarat jotzen baitugu. Oai ikus ditzagun aurtengo txapelketa, buruz burukoa, uste baitut ezagutzen duzula. Honen txapelduna, orduan istantarte ikus dezagun erreportaia. C'est le nouveau champion de France de main nue élite pro, Baptiste Ducassou, vainqueur hier d'une finale tête-à-tête inédite dans un trinquet moderne archi-comble à Bayonne. À 23 ans, il affrontait Peyo Laralde, 21 ans, la finale la plus jeune de l'histoire de la pelote. Une partie dans laquelle Baptiste Ducassou a pris la main dès le début, menant rapidement de 10 points. Je crois qu'il m'a dominé dans tous les compartiments du jeu sur cette finale. Voilà, je savais que ça allait être très compliqué, mais j'étais venu quand même avec un espoir de pouvoir gagner cette finale. J'ai pas pu le faire. Avec 15 buts, Baptiste Ducassou, impressionnant à l'engagement, n'a jamais perdu son avantage. Sans démériter Peyo Laralde, s'est battu jusqu'au bout, sans jamais réussir à réduire l'écart. Dans les premiers buts, sachant que lui il est avant, je sais qu'il n'a pas l'habitude de ramener par le mur de droite. Je me suis dit que j'allais tenter là et j'ai vu qu'il avait un peu de mal à anticiper les trajectoires, alors je me suis dit que je n'allais pas lâcher. Moi, j'ai toujours rêvé d'être là. Voilà. J'ai vu de grands champions ici, René Muscarditz, Escoura, Voltari. Ça me fait bizarre d'être le successeur. C'est sur un score sans appel de 40 à 21 que Baptiste Ducassou est sacré champion. Azkengo Xabin etxean gaude, trinketean, ikusi berri dugu aurtengo finala eta txapelduna hemen dugu buruz buruka ariturik, mire esker gurekin juntaturik batit. Jakin nahi nuke beraz nola iritsi zara maila hartarat ezen janeko pilotari ona zinen eta aurten txapelduna beraz, frantziakoa. Egia da, nire lehen titulua lortu dut aurten eta uste dut Pampirikin oso lan polita egin dugu negu untan, bai fisikoki, ongi preparatzeko, fisikoaren aldetik, eta bai ere teknikoki. Hainitz ikasten dut Pampiren ondoan, bai pixka bat pilota gainditzeko, eta ere pixka gero eta gehiago lasaiago sartzeniz kantxetan, eta uste dut badakitala, orain badutala nire ahmak, etorriko direla entrenamenduetan bezala. Coach, zaitugu orain trebetzailea, hotz entrenatzailea. Zaila izan zen, Pampi, pasatzea alde batetik besterat? Ez, beti danik izan dut nik afizion hori edo amodio hori beste erpasteko nire nakien guzia pilota. Ze pilotak hainitz eman hau, eta nik bereziki nahi dut gazteri ematea. Hasi nintzen xalakin eta badire hainitz pilotari pastuak, bakik hemen ez auto noen gainean trikenta untan, oen dira 3 urte, bera gazte-gaztea zen, da eskoko minekin zen, eta mintzatu ginen ian nahi bari mazun lagunduko nuela takoak jartzen, eta etorri zen, eta bakik nahi zuen ikasi, beti galdera
eta nik erantzuna eman nion, eta uste dute guain sartua naizela beste mundu batean, guain eskupilotakin ari naiz, eta hauek dire guain helduak, handiak dire, eta guain neekin ibiltzen dien gazte horiek eskupilotan, aukeri behira daude, eta nahi dute guain edo Larral, edo Dukazu izan, edo olako pilotari batzuk, eta hori da niretzat ere gauze dega, ian posible duten nire jakintasun hori gazteeri ematia hasteko nik gogotik ari naiz. Maite ditut Pampiren entrenamenduak, baina Pampi bakarrik maite dut zen eta gure artean harreman azkar bat lortu egin dugu eta uste dut biziko bigarren aita bat bezala izanen da betiko. Ze omenaldia, ez da? Omenaldi bikaina bai. Ez dut uste hainbeste merezidu dudanik, baina bazegiten hau. Xala, entrenatu baituzu, proposatzen dautziet, ikus dezagun berriz ere, nola entrenatzen ari zinen hemen okerrez banago gainean azkainen, Xala, justu Espainiako txapelgoaren baino lehen ari zineten azken kontseiluak emaiten eta zenolako harremanak duen eta dauden zuen artean ikus dezagun orduko erreportaia. Azkaineko eskarpareta astelenean, lekuineko pilotari ospetsuaren Ibzaraberri Xalaren lehen entrenamendua bere eritasunaren ondotik. Igandean, lehen aldikotz, Espainiako eskuz banakako txapelketaren finala jokatuko du Martinez de Irudoren aurka. Xalak, bere entrenatzailearen kontseiluak segitzen ditu, hitzez hitz. Iruro oso azkarra da eta badakit oso gora izango da, baina nik uste behar dugu atope estaktu nita Pampi eta haber ze pasten den. Uste dut finala hori jokatzia guetzat iziarrizko froitua dela eta beretzat, pelota zalentzat, ipagaldeko jendeentzat, uste dut ikararrizko gauza egiten ari dena eta uste dut mehesi lukela igandian txapel hori lortzea. Untsa matin atzu orduan, partida zaila? Bai, zaila bai. Nire hazi dugut, importantena. Bai. Omen partida zaila zen, berroita marta? Hain zuzen, Pampi maitinekin ari zira, eskua hartatzen, berrezkoa da, bestelan pilotak hausten ditu eskuak eta... Bai, berrezkoa da, hori egitea, takoak erraten den bezala, eskua zaintzia maitinek emaite du loturak erraten du eta gustatzen zaite hitz hori. Baina egia, pilotari batek hainbeste partida egin behar ditu eta takoi gabe ezin ditaike hartu pilotan. Orduan, heldu direnik laguntzen dut, badakitelako takoak nola egiten diren eta orduan gazte multso bat heldu da, nire ikusterat eta nik gotik laguntzen dut takoak egin behar dirako ongi segitzeko entrenamenduak eta gauz horiek egin behar dire bai. Eta hain zuzen, Matin, maitsuari esker ikasten ari zira, zu horrek gero egiten baituzu hori partidak dituzularik edo? Bai, entzatzen iz berak egiten duena berriz etxanik egitea. Eta gero batzutan arazo txipi batzu baitolaik, edo kolpe bat bildu dutalaik, edo entzatzen berriz bere gana egitea eta ikusi ze egiten aldean horren konpontzeko. Beti pilotana izanez, beti esku ere gortzen da pixka bat, eta pilota batzutan kolpe batzu hartzen dira, nahiz eta batzutan fisikoki aski ongi izan, baina gero behar da zerbait atseman, segitzeko, hartzeko eta partidak egiteko, behaz importanta da lotura hon batzuen egitea. Nik beti kristalezko eskuak izan ditutene eta ikasi nuen takoak egiten, gero bestaldian
egoaldian hasi nitzenean, hor bertzen ajunt gogortu eta tako gehiago erabiltzen da han, baina hauek ere gaztia dire eta trinketa janeko menberatu behar dute eta gero ongi balin badire, ezker paetian nahi baute lotu izain da, ez dakit. Hori beharrezkoa da berari galdetzea, baina nik moaienak baituzte, guain gero trinketa badagoen bihamun ona hemen, trinketan, betetzen dire trinketak eta guain usteut bihamun ederrak bat dituztera trinketean. Dudaren bat baduzu ezker paetari buruz? Bai, enetako pentsatzen dut trinketan segitu gautala eta entzatuko nizala dira maila on batean hartzea eta ezker paetan enetako utziko du behi. Binazka janeko xapelduna da eta guain berezkoen taldera nahi luke joan, hori ez da egesa izain, guain badu bere ordua etorri zaio, hor badire gazte batzuk, hospital gixan dut, makin, bera, eta beste gazte batzuk, hor sartzeko, eta usteut bautela hor zer ikustekoik. Bideon beraz, Matin, Emil esker gurekin izanik, goizuntan, Pampi bide batez, batean batzutan bertsoak gogotik, bihotzetik pasatzen zaizkizu, eta bat bada edera, eskora eta pilotari. Maite duzu hori, bai, egia da. Da, kantu nire azkeneko diskoan eman dutana. Pilota betitik, da joko euskalduna, gure nortasuna eta aberastasuna, hainitz maitatuta, zaindu behar duguna, iraganean hasten, da etorkizuna. Gure pilota plazarat, gure euskara plazarat, gure pilota plazarat, gure euskara plazarat. Txigita saltoka ari da, leku batetik besterat, nun eta azkaingo asafla baitan aurkitzen garen, zer gaitik auto hori, Pampi? Bai, hemen beti izan dugula harreman handi bat familian gira, janeko. Gero beti gusturat heldu naizun eta faritxo bat, edo kantu batzuk, edo musian hartzerat. Eta nire bigarren etxea bat ezala dut, eta hemen nago gustura. Inazio, hain zuzen ere, jakin nahi nuke, zenolako pilotaria den gure Pampi zeren eta hemen potreta ederra duzu, aita zena, Joset, eta egalpean, peiok errenduen bezalaxe, Pampi. Ne bizian eta ne ogoizian ikusiuten pilotarik handienetik bat. Aitare pilotari handia zen, eta 17 urtetan, kitatu zuen eskolegi hemengoa, bertzaldian pilota nahitzeko. Izatu da betitek pilotari handi bat. Eta aitan errespeto handi bat, eta aitak erraten ziona iten zuen Pampik, ez zuen eta irrikiten, erraten ziolaik hau hola izo eta ura izo. Eta hauk tikia bezala, orden bezala, xerri hiltzen genuelaik odolkiatat eta familia huzi etortzen zen, eta asbago oso basatzen genuen, kantariz beti, eta horizapen handiak itu. Etxea lemisiko azkainen intzutelaik, aita zenekin eta launekin etxein ginuen. Bai, betitik Pampikin eta horren familiekin horren aitekin asenez pilotan ikasiut Josetekin eta Pampikin gero Pampi izatu da pilotan handietek bat bestaldean bitxapera edazi, hiru finalekinek, eta beti launtasuna, beti behinoen, azkainen. Bertze laguna badugu ere, Peio, Inaziok erranduen bezalaxe, sendia, familia, lagunak, auzolana ipatu baitugu ere bai, zinez euskal senan ditugun kalitateak. Hala dira bai, zeren eta nahi gauzu pilota hor da, baina pilota horren ondotik beti bada giro eder bat. Nik ez diot gauza hondik erakutsiko, baina aldiz pilota inguruan hor nintzen,
hobenian edo txarren. Bai, egan behar da Peiok, guk ez ginuen permisik, 16-15 urtekin, ez ginuen permisik, eta hainitzetan bere otoa hartuta, berak ere ematen ninduen, Hau dela kausa, gure emankizunaren finitzeko, kantu batekin einen dugu. Erreten aldautazu, otoi, ze kantua hautatu duzu? Gure bizi normalien pasten den gauzak, batzutan uruz, bestetan nigarrez, eta bada kantu pulik bat guk maite duguna, eta aitari ogoituz, eskainiz. Izan naiz balinkunian, orain naizen plazeren erdian, eta hori uste dut emain dugun goxo-goxo. Izan naiz balinkunian, orain naiz plazeren erdian. Izan naiz balinkunian, orain naiz plazeren erdian, erainen dauzut, orengo aldian zer sentimendu, dudan bihotzean erainen dauzut, orengo aldian zer sentimendu, dudan bihotzean. Neure bihotza zurea da.